Altsasuko gaztetxeak mende laurdena bete du. Joder, ke buena izan da urten aukeratutako leloa, eta ez da gutxiagorako. 25 urte autogestioaz bizitzen, 25 urte espazio bat liberatzen. Guzti hori espatzeko, antolatutako zitari jendetsuena urteroko kalderete lehiaketa izan da. 29 kalderetaren artean izan da lehia. Belaunaldi berriek argi utzi dute, beste mende laurden baterako indarra badutela.